Eguardion, bueno, ikusten duzu bezala, Sahara proiektua, bueno, proiektu agarro samarra, eta zaratik esaten eta agarro samarra, bueno, ikastetxetik sortutako proiektua da, Saharalekin zer ikusia duena, eta ez da bakarrikan ikastetxean edatzen, baizik eta gero, herrian dutxe dut da dagoela. Proiektua, bueno, ikuste duzuen, DBH bigarren mailan hasten den proiektua da, bizi proiektua da, nolabait bigarren mailako ikasleekin hasten den proiektua aurkezten Sahara, Sahara, Sahara eta beste zerbait, eta, bueno, aztertu egiten dugu, bapizkat, Sahararen egoera zein den, Sahararen errebisatuta maietu estatik egoten diren, nolabait lotu egiten dugula gizarte etikatikan, eta hori izaten da lehenengo hartu emana. Hirugarren mailan, nolabait, Sahararen inguruan zerbait gehiago jakin dutenak sartu egiten diran proiektua, eta egiten dute horako lan teoriko berezia, eta zenbait urtero, zenbait prestakuntza, zenbait ekintzak antolatzen dira, bai, ikastetxean eta baita ere, herri mailan. Eta laugarren DBH-en, ia da bidaia iniziatikoa, noa, errefuxiatu kampamentuetara ezagutu Saharako herrialdean nola bizi diren, eta bertan gauzatu egiten dira zenbait proiektu. Eta hori da nolabait, DBH bigarren mailan, claro, hori ikusten duzue, egin ditugula 2009, 2009, 2009, 2008, azkena. Hortan, bai, ikastetxean eta hori tarea, bai mailan, Saharako bidaia da hon urtean, hiru urtean behin antolatzen duguna, DBH bin sartzen denean badak izan sartzen da. Hirugarren maila izango da intensoa, proiektu Saharako plan teoriko egin behar duena, eta DBH lau zenbait proiektu teknologia arlotikan, eta baita ere bueno, ikastetxeen zenbait proiektu eman behar direna, janari biketa kampaina, material eskolarra bildu, eta zenbait zeak, sendagaiak eta bildu ere bai, eta bar, eta gero horrekin guztiekin, ba, bidaia egiten da. Bidaia, esan duan bezala, viaje iniziatikoa da. Zeren, dihoazten, bueno, ba, lehen gurtian, DBH dagoen mailako hirurogeita bost ikasle joan ziren, eta bueltan, etorri ziren ginen, beste hirurogeita bost, embajadore txiki. Aurten batxilarrean daude, eta batxilarrean, ja sartzen dira proiektuan, eta horiek dira DBH bin, pizkat proiektuan pesten dutenak, janari biketa kanpaina bideratzen dutenak, eta gero, herriko zenbait ekintzetan, nolabait, ardura hartzen dutenak, nahiz da, zena, herrian edo ikastetxean egin ekintza bidek, ez? Bueno, hori da pizkat proiektua. DBH batxiller bat eta bin dira proiektuen jarraitzen dutenak eta bar, eta ikasle hori horiek, bat, unibertsitatean lehenengo maila daudenean, bueltatzen dira, eta dira, urrengo bidaian DBH laboral mailako ikasleekin joango direna kardura duen bezala. Irakaslerik ez dira behar. Urtero jaten dian, hiru bat irakasle, baina eramaten dutena pisua, pixka kardura, komo, dira, ikasle beraile. Eta ikusten dezue, bada, prozeso bat, bueno, bada, bizi prozeso deitzen dioguna, zeren normalean ateratzen direnak eta bizi izan dutenak, herrian oso erroiatuta daude, ez bakarrikan zean nola baiteko Saharakin zer ikusia duten ekintzekin, baizik eta ekintza asko dira zeak. Bueno, ba, pizkat, komentatzeuko pizkat, bueno, erakatzen dugula, erroiaren elkartasuna, kooperazio kompromisoa hori da pizkat, ez gara bai bakarrikan bidaia ikusten, baizik ere bidaian, aipatzen ditugun zenbait lankidetza proiektua bezala, baina interesatzen dena da sensibilizazioa, eta sensibilizazioa ez bakarrik ikastetxean, eta ez bakarrikan guria, DBH-2, DBH-3, baizik eta horiek dira, janari biketa kanpaina egiten denean, lehen hezkuntza eta haur hezkuntzako gela guztietara joaten direla, eta aurkeztu egiten dute, zerbait jaso egiten den,
bueno, orduan ze hori, laguntza humanitarioa gara ematen dana, eta interesantia laguntza politikoa. Laguntza politikoa bideratzeko ere, bidei guztietan, eta egiteko zenbait ekintzetan ere, udaletxea, nolabait, eta udaletxeko zenbait erakunde, nolabait lotzen saiatzen dugun. Esate baterako esan bezala, udaletxea, udaletxea eta pasa diren alkate guztia, Zumaiko alkate guztia, gurekin etorri izan diren bidai iniziatik horta, eta ezagutu dute egoera bertatikan, eta lagundu egin digute bidai hori nolabait eta proiektu horiek gauzatzen. Baina ez bakarrik alkate udaletxea, baizik eta osasun zentro ere bai, beti gurekin dihua mediko bat eta erizagina kontuan izan ikasle askokin guazela, eta zirutazio osuna ere garrantzia du guretzako eta. Bueno, ikusten duzue, bizikletza proiektua, lankidetza proiektua, sensibilizazio ekintza asko egiten dira, bai, DBH bat bi, egiten lan guztia, baita ere, aprobetsatu egiten dugula, erakusketak egiten urtero, eskolako erratia erabiltzen dugun, baita ere, horren inguruko ekintzak eta zabaldu balizateko, herri mailan, beti, saiatu egitekera ekintzak ikastetxean baino, zer hori. Zergatikan, hau sortu zelako, herri proiektu bat bezala. Ezan sortu bakarrikan Zumaiako institutuan, baizik eta Maria eta Jose ikaste kontratatu bat zegoen, eta proiektua, pentsatu genuen, herri proiektu bezala, interesgarria eta indargiru izango zuela herri mailan. Eta nahiz eta ikastetxe horretzak, eraman bere ekintzak, ba, ikastetxeko herri mailako Zumaiako ekintzak bilen artean egiten ditugula. Dago ikaste bat, nire batera koordinatzen duena, eta, bueno, urtero, magina, zehara, ekintzak egiten ditugula. Beti helburua, diru ekintzak. Zer, azken finean, hirugarren urte horretan, bidai handi bat dago, ekonomikoki indarra handikoa, eta nahiz eta laguntza handiak izan, udaletxea aldetik, zenbait erakunde, zenbait enpresa, erraiko enpresak ere bai, zenbait familia ere bai, ba, bueno, behar izaten dira horako zer. Beti egiten dana zabaldu egiten dugula, gauza asko implikatzen ditugu erakundeak, bastun bagiteko bat zumbat aldea, implikatu egiten dugu, bueno, gauza asko. Beti, hirugarren urtea eta ja, hiru urte pasandoren proiektua aurkezten dugunean, da beti importantea da, alkatea, zuzendariak, Frente Polisarioko arduraduna, medika, bueno, erakunde laguntzen duten erakunde guztiak, gurasoekin batera. Eta, bueno, hola, askar fonde zean hau dazka zure, ba, egiten ditugun zenbait ekintza, bajarari biketak, aurten, bimila eta mesortzian egindako hori ikusten dituzue. Hori ikusteko duzue, hor dagoela ikurra, darakli elkartea. Ikusten denula, badakegu, ikastetxe publiko batean gaudela, ekonomia gestionatzeko ez darrez izaten, eta lehenengo bidaia antolatzu genunean, bi ikastetxen artean, behar genuen, kanpotikan zerbait, gehi bat gestio ekonomika eramatekoa. Eta orduan, lehenen urtia nola gala egin genuen, baina ja, bigarren urterako esan genuen. Hemen behar dugu zerbait gehiago. Eta ikaslekin batera, batxilean du ikaslekin batera, sortu genuen Darabili elkartea. Darabili elkartea da, bi ikastetxean ondo-ondo eta asko txokatu dagoena, integratuta dagoena, baina koordinatu egin ditu gara lehen bat gestio ekonomikoa. Hori ikusten dezue, egindako ekintzak. Zaiatu egiten dira, ez bakarrik zaharen alde, hori ikusten dezue, elikagaien bankuari laguntzen digun urtero, eta ikasleak dira lagun batetan nolabait txartak egiten dituztena erriko jendearekin, gora garrunean txertatu eta egiten ditugu zenbait ekintzak, udalak antolatzen du, baina guk ere zaiatu egiten dugun. Eta ez dara bezala, ikastetxean bukatu egiten duguna ikasturtea, eta udaran, bak izue, segurazketan akaituta izan dezue, erri guztietan, nolabait, Zaharako ume txikillak, bizkamutillak etortzen direla, uda pasatzea, familietan, baina danak ez daude familietan, eta guke nolabait, batxilerukoko ikasle, begirale bezala daudela, egiten dugula, Larrabetzun, Bizkaian,
hogeita mar neska mutilekin, bueno, udalekoa gestionatu. Bi hilabete dira, baina sobran dazkagu voluntarioak, voluntarioak ikastetxekoak. Txandak egiten ditugu eta abar. Orduan, esan bezala, eta ja bukatzatik, viaje inizianeko horretikaren izugarrizko voluntariadoari beste garrantzi bat ematen diotela, eta bueno, herri mailan ekintza askotan parte hartzen dutela. Eta nik uste dut hori hezitzaile bezala garrantzia handia du eta bueno, eta gustura gaude egindako lanarekin. Hori guzti dituzue, hola baten. Bueno,